En un lugar de la Mancha, de cuyo nombre no quiero acordarme, no ha mucho tiempo que vivía un hidalgo de los de lanza en astillero, adarga antigua, rocín flaco y galgo corredor. Pues este año, como todos los años, repetimos la lectura del libro premiado en la edición del 2024 en euskera. En este caso, es un cuento escrito por Arkaitz Cano, que ha tenido la gentileza de venir a abrir la lectura y que nos acompaña a lo largo de la mañana. Y a continuación, en la sala contigua, hemos iniciado la lectura del Quijote, que en este caso será la 25ª edición de esta lectura pública. Hemos querido de alguna manera homenajear a todas estas personas que durante 25 años nos vienen acompañando año tras año, en esta lectura que para nosotros es una fiesta. Entonces hemos recogido una pequeña muestra de esas aportaciones a esta fiesta mundial. La biblioteca está abierta 340 días al año, es el sitio y el lugar más democrático del mundo, donde a nadie le piden ninguna explicación a la hora de entrar, donde hay acceso a toda la información. La biblioteca es una gran ágora, es una gran plaza pública y es un lugar de diversión, de formación, de conocimiento, y de interrelación entre personas. Es el lugar de encuentro generacional, intergeneracional, mejor dicho, donde pueden acudir desde los niños más pequeños hasta las personas de más edad. Es un lugar para promover y para generar curiosidad y para satisfacer esa curiosidad que todos tenemos que tener y que todos tenemos que desarrollar. Paisaia batekin hasi zen guztia. Polita da, esan zuen amak. Zer da? Nola esan dezakezu polita dela zer den ez badakizu, ama? Amak esan zidan gauza horiek jakin egiten direla eta ez dagoela zertan ulertu. Oso ohituta gaude liburutegi batera joaten garenean, liburu bat hartu eta itzuli egingo dugula aurre suposatuta ematera. Baina berez, pentsatzen jartzen bagara ez da hori gertatzen gizarteko arlo guztietan, ez? Liburutegi batera joaten zarenean da liburu bat hartzen duzunean, egiten duzu itzuliko duzun promesa, eta promesa hori gehienetan bete egiten da. Eta hor badago zerbait, ez, konbentzio bat, bereziki gustagarria eta mantendu behar dena nire ustez. Mundua pentsatuta dago, baina hantxe gabiltza oinez da liburu bat, idazle bilakatzen den haur batena. Nire bizitzan badago zerbait oso traumatikoa gertatzen dena, eta pixkanaka, pixkanaka liburuen bitartez eta liburutegi batean topatzen duen liburu zain baten bitartez hasten da bere zauri hori sendatzen, ezta? Eta hainbat urte beranduago itzultzen da bere haurtzaroko liburutegi batera liburu hori aurkeztera. Pixka bat nik gaur egin dudan bezalaxe, ez? Bada antzerki bat ere, ze liburu hau berez antzerki bat izateko sortu zen, eta gero antzerki hori bera hasten da liburu bat aurkezten duen neska baten historiarekin. Beraz, bada holako muñeca rusa antzeko bat, nun matriuska honetan bata bestearen barruan hainbat istorio dauden eta hainbat omenaldi lapurtutakoak, ze liburuen artean nik prestigiatzen ditudan hainbat pertsonaia, autore eta historia jasotzen dira bertan. Nik esaten nuen gaur, liburua dela bilaketa gailu, mekanismo edo artilugio bat, ez, artefaktu bat bilatzeko. Lehenbizi bilatzean datza plazerra. Zu joaten zarenean liburu denda batera edo liburutegi batera, egin behar duzu bilatu. Aurkitzen saiatu zure liburua. Eta behin hor aurkitzen duzunean, liburua da bilaketa horrekin segitzeko beste gonbidapen bat, ze benetan bilaketak ez du inoiz etenik, ez? Eta liburu batek eramaten zaitu kantu batera, eta kantu batek pelikula batera, eta pelikula horrek beste liburu batera. Eta da inoiz amaitzen ez den bilaketa bat. Liburua da laberintoa, baina baita ere brujula.